Altsasu ondoan, herri txiki polit bat dago, txikia, baina nortasun handiko herria, Urdiain. Aspaldian, herri horretako neska gazteek, kantu bat egiten zuten San Juan Baselizan. Kantu eta antzespen berezi horri berriz ekin zioten 60ko hamarkadan, eta harrezkero, San Juan kantu eta dantza ohitura zaharra egiten dute Urdiaingo neskek. Dentro del folclore de nuestro país, del Día de San Juan, día importante, destaca esto que vamos a ver a continuación. Las chicas de Urdiain nos van a ofrecer la ceremonia cantada que ellas mismas realizan el Día de San Juan junto a la ermita del Santo. En corro, enlazadas de la mano, van recitando las estrofas de un antiguo gran canto referente a este día. Como digo, importante en el folclore del país. San Juanera gaur arratxian, etorriko gera labiar goizian. Guazen San Juanera berduratara, berduratara eta anegotera. Joan nintzan Frantziara etorri maiatzian, zalditxo urdinian astuaren gainian, San Juango iturriaren ondotik, zazpi iturri urreka ainuetatik, zortzigarrena metal zurietatik, zortzigarrena metal zurietatik. San Juan iturrian dagura berde, amurretxo freskoak antxen dirade, lehenbiziko eskoak eta bermuzua, San Juan iturriaren freskura, Jesu Kristoren guzua da, aita San Juan Bautista, hain geroak dantzan dabiltza, dabiltza, baia dabiltza, San Juanen pozian dabiltza, andra mutu maketxa, hain geroak dantzan dabiltza, dabiltza, baia dabiltza, San Juanen pozian dabiltza, San Juanen gara garrien denbora gantian, maizik eta gainizan honian etxian, orain arte belar, hemendik aurrera gari. Agian, denporak bere.